Arratsaldeon, eta mila esker antolatzaileei hitza emateagatik. Tolosako baserri batetik nator, Taratxeren txikizioen erruz azken urte hauek oso latzak izan dira etxekoentzat. Lur eremu handi bat indarrez desjabetu digute, sagazkia txikitu, egun askotan urik gabe utzi. Ta hiru urtetan milaka leherketa nozitu ditugu, kalte izugarrekin. Sarrerako sabaia erori, sukaldea itzaduraz bete, teilatuan zulo pila bat, eta larriena. Leherketa baten, akats handi baten ondorioz, harri puska hau, 50 metro eran egin ondoren, gure iloba, leire eta langile batetik metro eskasera erori zen. Ikaragarria. Kalte guzti hauen ondorioz, epaitegietara maiz joan behar izan dugu. Eta gainera, aurreko udaran, Guardia Zibilak atxilotu pentsaur ondora eraman induen irratian AHT-ri buruz hitz egin ostean. Ikusten dezutenez, pairatu behar izan duguna oso gogorra izan da. Baina herritar askoren gaur arte Tolosako alkate izan dan Ibai Iriarte